Urteroko gixan, udaleko irekiak antolatu ditu orten ere Txatxilipurdi elkarteak, uztailaren batetik 19 arte, eta honen berri eman zuten pasaten martxoan, baina aurten nobedade gisa baso udalekuak ere antolatu dituzte, eta hain zuzen baso udalekuei buruz jarduteko, honen berri izateko ditugu gurekin platoan, Txatxilipurdi elkarteko Jone Oje eta Iñaki Telleria, bikote arratsaldeon eta eskerrik asko gurean izateagatik. Zaldan. Bueno, baso udalekoak aipatu ditugu, estreinako, zorten lehenengo aldize antolatu dituzue, baso udalekoak nondik sortzen da ideia hori, nondik, bueno, esan dugu ez, berritasuna da, nondik dator berritasun hori, non sortzen da? Vale, bueno, kontua da, elkartian badaukagu sail bat, Berramesten izena daukana, eta bueno, sail honen helburua da, ba, elkarteko ildo filosofiko eta pedagogikoa ba, etengabe likatziaz, ez, eta berriztia. Orduan, pues, oin 10 urte, ba, sail horretako kidioke, ba, bueno, pues, ez, ba, baso eskolaren pedagogia edo heziketa berdearen pedagogia, ba, gure, ez, gure elkarteko filosofian txertatzeko proposamena luzatu ebien, eta batez be, pues, hiru arrazoitan edo oinarritzen ziren, ez? Batetik, ba, bueno, ondorio estatzen ginuen natura, ikasketa eta heziketa prozesuak abiatzeko, ba, testu inguru pues, aberatze eta oso estimulatzailea dela, hori izan lehenengo arrazoia. Bigarren arrazoia zen, pues, natura be, osasun eta ongizate iturri badala, eta gero azken arrazoia zen, ba, bueno, azkenengo hamarkadetan, ez, ba, egun bizi dugun garapen ereduak nolabait ba, naturunitatik aldendu gaitxula, ez, orduan, pues, igual, tendentzia hori aldatze aldera, ez, eta aldentze hori ba, berriz hurbiltze, ez, eta pixka tendentzia hori aldatze aldera, pues, hiru arrazoi horien baitan, pues egin ginuen filosofia honen aldeko apostua, 10 urte dela eta, bueno, horren lehenengo emaitza du izan zen, Heziketa Berdea Heike Freiren, Heziketa Berdea liburu euskaratu ginuen, euskararen mundura ekarpen hori egin ginuen, eta gero horrez gain, ba, beste liburu potentea zen, ba, nola baitz, begirada guzti hori gure eguneroko praxia edo praktika horretan txertatzea, bai ludotekoetan, gaztetxokoetan, udalekoetan, ez, nola baitz, gure esku hartze zitzai guzti horietan, ba, begirada honek be, toki egiteko helburuz edo, euskaratu ginuen. Ez da ohikoa normalean baso udalekoak ez diren entzuten askotan, zeintzuk dira baso udalekoak dituzten bueno, helburuak, ze helbururekin sortzen duzu aurten, ze esan duzu proba gisa edo egin duzuela nolabait esateko, zeintzuk dira aurten, bueno, aurtengo finkatu dituzuen helburu horiek? Bai, bueno, Iñaki komentatu den moruen, badaraiogu urte batzuk pedagogia honen baitan elkartean, ez, ba, jaialdi, egunerokotasunean, bueno, ba, proba ezberdinak egiten eta sustatzen, eta urten, ba, bueno, urrats bat gehiago emun gure izen dugu, eta, bueno, ez dio soikoak, ero ez behintzat gure inguruan, baina, bueno, bi helburu nagusikin egin gure ditugu aurten, txikitik ingo ditugu, gero komentauko dugu moduan, baina, bueno, ba, hoi, amabost eta horretan marra hor bitxarteko tarte horretan, eta, bueno, helburuak, ba, bi die nagusiki, ba, naturan, ez, naturaren bitartez, euskara eta gozamena uztartzea, aurrak horren bitartez ikastia, eta bueno, aldi berian be, Arrasateko herrixan, familia eta aurrekin, ba, bueno, gure pedagogia hau edo hezkuntza berdea ba, sustatzen hastia, ez? Bai. Udaleku irekien dinamika nolabait esateko, jende askok daki, oso ezagunak dira Txatxilipurdiren udaleku irekiak, baso udalekuetan nolako dinamikak eramango dituzue aurrera? Vale, ba, bueno, udaleku irekien ordutegia eukiko dau, eta goizese izango die, hiru orduko, bera, 10-etatik ordu batetarako tartea eukiko dau, orduen, bueno, udaleku irekien tartea izango da, baina, bueno, pixkate adibide gixara edo egun bat jartziarren, bueno, ba, 10-etan elkartuko gara, gure asmoa hemen Santa Barbara peian edo, ez, lehen epaitxak egoten ziren gune horretan elkartzia da, harrera itia, familiai eta aurrei, gero behin taldea osatuta Santa Barbarako eguneko erabakitako gunera joango gara, eta bertan ba, bueno, eguneko dinamika edo dinamika gidatua edo aurrera eramango dugu bertan, bueno, ba, gure asmoa da beti be gozamena ardatz, ezin dugulako ahaztu ba, hezkuntza esformala aisialdean mugitzen garela, ba, bueno, ba, zenbakiekin, hizkiekin, sormenaren bitartez, motrizidadean bitartez, ba, bueno, dinamika gidatu ezberdinak ingo die, egun bakoitzean bat, eta gero 11-etakorako tartea eskainiko dugu. 11-etakoak be, ba, bueno, danok batera ingo ditugu,
Eta gero bai, jolas librian eta unia izango da, ez? Santa Barbarak ba bueno, eskaintzen dauen natur elementu ezberdinen bitxartez, ba bueno, aurrak euren munduan, ez? Ba, txartatuko dira eta hori izango da eskainiko dutzauena. Eta gero goizai amaieria emuteko, ba beste, bueno, amaierarako dinamika gidatutxo bat edo ingo dugu bai izan goizaren bueno, ba, laburpentxo bat, ero ipuin bat, ero abesti bat, eta horrekin batera, ba, bueno, berriro goizeko elkartu garen gunera, ez, aspira elkartuko gara dano batera, eta bertan ba, berriz familisekin hartu emuna, eta bueno, holan mugotza hau amaiera. Hori zengo zen, adibidea, horrelan bostegunez, hogeta bitik, hogeta zeira. Bikain. Bueno, informazio orokorra ere emango diegu ikusentzulei, bueno, basudalekuetan izen eman nahi dutenentzat, epeaketan zeintzuk dira, prezioak ere zeintzuk dira, pinimat informazio orokorrerie zabaltzea komeni da, ezta? Bale, bueno, balen komentagoten moduan, hori, ustaiaren 22-26ra izango da, goizeko 10:00 ordu batetara bitarte, 50 euroko kostea dauka, lehen esan duen moduan, proba eta esperimentu bat da nenean, ez apura txikitik gure izan dugulako honekin hastia. Zea adintarteretarako. Bai, hori da, LH bat bi eta iru adintarterako izango da, 2015, 16 eta 17an jaiotako aurrei bideratuta izango da. Hori da, asko jota 30 aurreko kopuruak hartuko ditugu, eta bi iru ezitzaiek egongo gara eurekin elkarlanean aste horretan ziar. Izen emuteko epia apirian 26an amaitzen da, eta bueno, ondion badauz astetxo batzuk, orduan animetan dugu jentia parte hartzera. Informazio hori helarazita, jendeari izen emateko ere bon, eskatuko diogu, edo bintzete bultzada hori ea ondo joaten den. Basudalekoak antolatzearen aldeko apustu ez da noranaikoaz, lehen ere aipatu duzu, Txatxilipurdin horren garrantzitsua den ezik eta berdean, bueno, beste pauso bat suposatzen duelako, duela urte batzuk hasi zineten ezik eta mota honekin, orain honetan basudalekoekin beste pauso bat ematen duzu. Bai, hori da, hau izango da, ba, hildo honetan martxan jartzen dugun, ba, azkenengo ba, bueno, esperimentua, baina bueno, esan duzun bezala ja 10 urteko ibilbidea daro diegu eremu honetan. Iruditzen jaku igual adierazle nagusia dela naturan jolasean jaialdia, Arrasaten egiten dena udaberrian, aurten gau 9. edizioa izango da, eta bueno, balizoan jartzea be, pues, elkarlan zabalian egiten dugula, 8 eragileekin batera jarduten dugu egitasmoa aurrera ateratzeko. Eta bueno, ekimen honen helburua batez be da, nolabait, pues, ezik eta berdeak edo filosofia honek azte betez behintzet presentzia edo pixkat Arrasaten erdigunea ba, izatia, ez, edo erdigunea lortzia eta pues, berbagai izatia, ez, herritarren artean ba, berbagai, ezik eta berdea, ba, berbagai izateko asmo edo helburu horrekin programatzen dugu ba, natura jolasean ekimena. Eta gero, bueno, hori izan zen lehenetakoa, eta gero urte zurte ba, joan gara ekimen berrixak txertatzen hildo honen baitan, horietako beste nabarmen bat izan da oin bi urte dela martxan jarri ginen Debagoien amaiako erreka garbik eta auzolana. Egia da honen sorgunea ina handi baten bat kokatzen dela Bergaran, ez? Bergaran urtetan jardun da hoe erreka eguna antolatzen, baina bueno, oin bi urte egisa da, pues erabaki ginula nolait ba igual eskualdeko kutsua edo eskualde mailako jauzi hori txertatzia, ez? Eta bueno, Bergaraz gain, ba bueno, eskualdeko beste herrixak be, ba auzolan honetan txertatzia, ez? Eta ba, bai esatia, pues, igual, eskualdeko jauzi horretan ba, Txatxilipurdi bai eta gola ba, funtzio bat neko estrategikoa, azkenean gu ba, Arrasate da gure zorgunea, baina bueno, eskualdian be nahiko sustraituta gauzenez, ba, lagundu izan dugu ez? Ba, jauzi horretan desente, eta bueno, ekimen honen bitartez bihatzen duguna da, batez be, ba, auzolana berriz balizoan jartzia, auzolana berreskuratzia, herrixa koesionatzia, eta gero nola ez, ba, natura zaintzia, naturgune edo esegune hauekiko hurbiltasuna berreskuratzia, ez? Eta ezagutzia be bai, ez? Nolabait berreskuratzia konexio hori eta ezagutza hori berkonexio ezagutza hori ba berriz ematia, ez? Naturgune, urgune, esegune ibaiekin. Hamar urte askorako ematen dute eta aipatu dituzuekin, bueno, aurrera ematen dituzuen ekimenetako batzuk, hor tartean ere bada Berdean ezi izeneko liburu bat ere atera zenutela, bueno, ekimenak egitea ere ondo dago, baina nolabait, bueno, liburu baten jasotzea ere ezik eta horren eredu hori ere oso garrantzitsua, ezta? Hori da, bai, hori 2015 urtean euskatu ginun Jaike Freiren liburu hau eta ba hor bada gure, ba, nolabait ba oinarri guztia, ez oinarri teoriko guztia hor dau, praktika batzu be mai gainatzen ditu, plasatzen ditu liburuak, ez oso liburu mardula gure ustez, eta
Eta bueno, ba, bai, hori da pizkat gure zimentu edo oinarria izango zena, eta horren baita mafan gara gero ba, teoria hortatik gero ba, esperimentatzen, praktikatzen, eta egunero, azte hiesi ba, ikasten eta pedagogia honetan gehiago sakontzen. Hori xibera galdetu behar nizuen, 10 urte atzera eginez gero, ibilbide guztia bueno, aintzat hartu ezkero, nolako ibilbidea izan du Heziketa Berde horrek, nolako transformazioa izan du 10 urte hauetan, hasieratik pentsatzen dut, agian jende gutxiago egongo zela kontzientzia horrekin, orain gehiago, ez dakit nolako ibilbidea izan du. Gustogu bai ba biakara positibo eduki dagoela, ez? Ez dakit, igual 10 urte dela bai hasi ginen horretan lehen urratsak emuten, iruditze jaku igual horren ezaguna du zela, baina bueno, bai iruditze jaku azken urteetan injartu dela, COVID-ak be eragin eduki zaola, eragin positibo bat eduki zaola naturgunekiko errespetu, zaintza eta baloratze hoietan. Eta bueno, ba, gaur egun be oso normala da, hezkuntza formalian jarduten dauen ikastetxe ezberdinetan be, pues pedagogia honen aldeko apostu egitea, euren jolaslekuetan naturari espazio gehiago ematea eta bai uste dugu ba norantza oinango jasela. Ez dakit goia zen nahi beste bizkor edo motel, baina uste dugu ba goia zela, urratzek ematen da, bueno, ba hori positiboki baloratzen dugu. Ezik eta berde horretan urreman duzuen horrengo pausua pasodelekoak izan dira, ikusi egin behar, haure nola irtetzen den, ez dakit aurrera goia da pentsatu duzuen beste pausura ematen matea, edo zerbait buruan badaukazuen? Ez, bueno, momentuz, ez, uste dute nahiko pauso esanguratsua dela, etorkizunean, proba txiki hau eta astebeteko proba honek, bueno, ba, ez, emaitza positiboak emuten baditzu, edo ikusten modu, ba, bueno, ba, gustora gilitzen garela, ba, bueno, ba, epien luzeru hau egonaldien ez, bastakit ludoteka edo bueno, ba, beste proiektu batzuk egonaldie, ondion ez ditugu plantea hau ez, ez dut ezer aurreratzen, ez dauku pentsauta, baina bueno, gure asmoa eta hori da, sinisten dugu pedagogia honetan, uste dugu oso emankorra dela, eta bueno, ba, ikusiko ze muten dozkun experimentu honek. Baso udalekoak nahi dituenak beraz, hortxe du baita informazio guztia ere. Aipatu dugu arestian ere, baso udaleku ez gain, bueno, ohiko udaleku irekiek ere antolatu dituzuela, horren baitako informazio orokorra ere, esan dugu bat uztailaren batetik 19ra oker espaldin badago izango direla, nola doa izen ematea, pikin bat zintzuk dira bueno, aurrera ematen ari zareten pauso horiek. Bai, bueno, ba, udaleku irekiak ez, lehen ondo esan duzu moduan errotua udauz, ez, denbora luxez 32 urte ze daro jogu udaleku honek egiten eta kudeatzen, orden bueno, ba, errotu hau dauz, behar bat eia zetzen dutze be bai, orden bueno, ba, bai, izen emutia ondo doia, martxa honean doia, olatu potente bat egon zan hasieran, eta oin bez, pero dugu eta zirarte daube bai epia horritan izen emuteko, eta bueno, ba, tantakaka, ba, baina badoia osatzen, eta bai, ba, 200 luze, 300 bueltan espero die, beste aurrekurtietan moduan, izen emutiak. Izen emon nahi duenak, Txilburdiren webunean pentsatzen dut informazio guztia bertan izango duela, ezta? Bai, webunean, sare sozialetan bai badauko informazioa, eta gero ba, bertaratzeko aukerea bada, astelenetik ostegunera, ordute gisa, eta dana webunean dago eskuragar. Eta informazio guneak be, gabitz jarten, gaur bertan biterin egongo gare, eta... Baso udalekuetarako, baita udaleku irekietarako ere, ez hitzaileak behar dira, praktikagileak behar dira, eta horretarako ere, deia luzatezun eten, bueno, aurkezpen horretan. Horea, bai, pues, egia da, Txatxilipurdin urtean ziarrez, ba, 55 pertsonako lantalde bat garela, baina bai, ba, ustaia izaten da, zual gure olatu ondiena, eta bai, ba, horre gure lantaldea bikoiztu, irukoiztu, laukoiztu egiten dugu, eta bai, behar izaten dugu, pues, ez hitzaile lanian jarduteko, ba, pertsonak ez. Eta bai, ondikan zabalik dau, udalekutan esatzaile izateko garaia, behar izaten ditugu 40 esitzaile arrasaten, orduan, bere burua bertan ilusinoz gogoz ez, eta bokazinoz ikusten dauen pertsona oro animatzen dugu bertan izan ematera, eta parte izatera. Ez hitzaile entzako informazio ere, beraz hortxe botata, baso udalekuak adoraz dituzue, udaleku irekiak ere bai, luz eta zabal, aritu gara horri buruz, orain jendeari animatzeko eskatuko diogu, eta Iñaki eta Jone, mila esker gurean izateagatik, eta ea, aurtengo udaleku horiek nola, eta baso udalekuak batez ere, nola funtzionatzen duten, eskerrik asko gurean izateagatik. Zuei. Zuei, oia.